proiektu honetan egiten duguna da, gaur egun ja badaukagun dorre bat, ordezkatu egiten dugu beste dorre handiago bategatik, eta dorre horretan egingo duguna izango da propilenoa propanotik bereiztu, separatu, eta garbitasun handiagoa emango diogu eta purutasun handiagoa ere bai. Da orduan, lortzen dugun gradua, gradu polimeroa izango da. Horrek esan nahi du, produktu berri hau, merkatu berrietan gaur egun hasten dauden merkatuetan saldu ahal izango dela, eta material berriztagarriak egin ahal izango dira berarekin. Produktu hau eskaera handia duen produktua da, eta Petronor bezala apostu estrategiko bat daukagu merkatu horretan, gainera isurketa edo emisio baxuko produktu bat egiten aprobetxatu dugu, da proiektu efiziente bat egin dugu. Bai, aplikatu ditugu dauden teknologia berrienak, elektrifikatu egin dugu dorrearen energia iturria, orduan isurketa gutxitzen ditugu, kalkulatu dugu urtean 35.000 tona CO2 gutxiago isurituko ditugula, eta ura ere aurreztuko dugu 45.000 metro kubiko ur gutxiago erabiliko ditugu dorretan. Ze dorrenek erdi presioarekin, daukagun dorrekin konparatuz, erdi presioarekin lan egiten du, eta horregatik askoz efizienteagoa da. Da hau, Aenorrek baieztatu digu, zertifikatu digu, kanpo agente bezala. Proiektua 24an aprobatu genuen, bertan orain gaude lanean dorrea prestatzen ari gara, da unitatea eraikitzen ari gara, eta datorren urtean, 26an, uda baino lehen, lehenengo 6 hilabetetan martxan jartzeko asmoa daukagu. Bai, esan duen bezala, gu daukagun proiektu estrategikoetanikoa da, eta honetan gastatuko ditugu 58 milioi inguru, eta inbertsio hau gure inbertsioetan alorrean daukagun garrantzitsuenetakoa da.